bai! Orain Fliped Classroomeko bideoa aurkeztuko dizuegu. Keiketak eta kenketenak. Praktikarekin hasi baino lehen aurkezpen bat egingo dizuegu gauzak hobetu ulertzeko. Joan, ez da, ze hotza egiten duen ez? Hotza daukazu, joan eskinera, bertan, 80 gradu daude gato. Hasiko gara. Esan dugun bezala, orain geiketen eta kenketen aurkezpen txiki bat egingo dugu gauzak hobeto ulertzeko, eta guk aterpetaldea gara eta Flipped Classroom hau lehen hezkuntzako lehenengo mailakoentzat zuzenduta dago zehazki. Orain geiketak azalduko dizkizuet. Gehitzea esan nahi du kateteak edo multzoak beraien artean batzea. Horretarako beti egon bar dira gutxienez bi elementu. Gainera, geiketetan ordena ez dauka garrantzi handirik. Ordenaren alterazioa. Geiketetan ordena ez du alteraziorik. Hemen ikusten duzuen bezala zenbakien ordena ez du alteratzen honen emaitza. Honi trukatze legea deitzen zaio. Zer dira kenketak? Kenketak bi zenbakien arteko aldea aurkitzeko balio duen eragiketa da. Hau da, bilduma bateko objektuak ezabatzeko balio duena eta honetan ordena oso garrantzitsua da. Kenketen ordenaren alterazioari dagokionez, ikusten dugun bezala, zenbaki ordena kenketa hauetan alteratzen du honen emaitza. Izan ere lehenengoan 3 bat daukagu eta bigarrenean -3. Hau da, emaitzak ez dira berberak. Hau gertatzen da, bigarren eragiketan goiko zenbakia txikiena delako. Hau da, trukatzen legea eragiketa hauetan ez da betetzen. Kaixo berriro, kaixo. Orain, bideoan ikusi dugun geiketei buruz praktikara eramango dugu. Hobeto ulertzeko eskulano prestatu dugu gure geiketen fabrika deiturikoa. Orduan, hasiko gara lehenengo geiketarekin. Hemen jartzen duen bezala, 6 gehi bat geiketa izango da. Horretarako, 6 bolatxo sartiko ditugu zulo honetan. 2, 3, 4, 5, eta 6. Eta bestean, bat bakarrik. Zenbatzen baldin baditugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7 izango da gure emaitza. Orduan, 6 gehi bat, 7. Orain, hobetu ulertzeko bigarren adibide bat egingo dugu, 3 gehi 2 zehazki. Horretarako, lehenengo zutabean 3 bolatxo sortuko ditugu. 1, 2, eta 3. Eta bigarren zutabean 2 bolatxo. 1, eta 2. Honen emaitza orduan zenbatzen baditugu, 1, 2, 3, 4, 5. 5 da. Eta orain, batuketak alde batera utzita, hasiko gara kenketekin. Bueno, hau da gure kenketeko fabrika. Hasiko gara 7 -5ekin. Hasteko ipiniko ditugu 7 bolatxo hemen zuloetan. Eta orain, hau izan da 5 kenduko ditugu. Orduan, ikusten duzuten bezala, 2 geratzen dira. Hau da, gure erantzuna 2 da. Orain, berriro lehen egin dugun bezala, beste kenketa bat egingo du guztion artean zuek hobeto ulertzeko. Hurrengo kenketa 9 izango da. Horretarako 9 bolatxo ditugu zure bakoitzetan eta 4 kenduko ditugu gure erantzuna lortzeko. Eta orduan hemen ikus dezakegu gure erantzuna 5 dela. Bago izan da guztia, espero dugu zuen gustuko izatea eta ikasi izana gure bideorekin. Bueno, nik bideo amaitu baino lehen galdera bat daukat. Nik esku batean 5 sagar baldin baditu eta bestean berriz 6 sagar, zenbat sagar ditu? Ni ez dakit zenbat sagar dituzun. Dakidana da esku oso handiak dituzula.